Aizu! Honek ez du deskansatzen, Zertara etorri da, sidra dastatzera, eske, venga, sagardoa eman fuerte. Dastatzen ari, naiz eta... Zemuzkoa dago? Oso ona. Arriskutsua, arriskutsua. Gero eta hobea gaina ez, Leire? Bai, nik uste gero eta hobea iruituko zaiola berari behintzat, baina egitan, oso ona da. Taninoak Espainian era... Bai, dastatu. Zemuzkoa dago, ba? Pues oso ona, bai. Horrek urteko baino hobea? Ez dakit, normalian urtean beti egoten geha hemen eta onak izaten dugu. Baina zer dauka sagardo on batek, beti esatezue oso ona dagoela. Hombre, pues ez dakit, baina Astigarrakoak nahi zenez, guretzat beti ona egongo da. Sagardo be Astigarragan edo Hernanin? Bai, berdin da. Zonaldean? Zonaldean. Bizkaien bai probatu dugu eta ona dago. Horre ona? Bai, ona dago da. Baina Astigarrakoa hobena. Zemuzkoa dago sagardoa? Oso goxua. Oso goxua, gorputz honekua eta kolor honekua. Asko, sagardo zalea zea? Bueno, ez sozieko zea jendia, sagardo zalea. Izan behar du sagardo on batek? Horreneko gauza, gorputza, gero koloria eta gero abien behar gelditzala. Hori dena bal dauka? Hau dena aurten badaka. Egualdiagatik bai oso ona dago ez aurten. Bereziki aurten? Bai, oso ona gainez, berezikit. Eta hori zergatik da, egualdiagatik esan ez? Nik pentsatzen egualdiagatik, bai lehortiagatik, gero begara jene bilentzun da oso ondo hartu zuen. Zoze bakizuzuk, Pixka bakarrikan. Hori zer da, asko egan dezulako. Edadia. Goxua. Ona bakarrik? Goxua, oso goxua. Oandikan denba pixka falta du barrikan ikia, baina ona da, oso ona da. Gorputza honeko zahardua da. Urtero etortze zate inaugurazioa? Bai, normalian bai. Urtero? Urtero. Gustokoa dezu eguna? Bai. Beti da nik aragileare saltzen da itzekea eta zahardua probatuz, eta hoi denak itxeko, gutzako toki ona da oso hau. Zuri zer iruditu urtengo sagardoa, tragorik eman diozu, bai? Bai, bi. Basori bustita, bi trago. Onak. Bai? Oandi, beraxia marrade, baina etorriko dien sagardu eguk. Zuek batetik bestera ibiltzen zeate, baina sagardotegira joateko tarterik bilatzen dezuen, gustatzen zaizuen? Saiatzen gara, egia da igual jira malagin bagabiltza eta justo lau bost hilabete hauetan, baina bestela bai urtero saiatzen. Gaina guk gure danborradako kideekin, ja badaramatzagoen bat urte, Donosti eguna sagardotegi batean ospatzen. Iaz ezin izan ginen joan, baina, bada... Beste ospatze bat. Ospatzeko beste modu bat. Aizu, eta zuen bidaietan sagardo botilaik eta ematen dezue? Ezin da, ikasi deu gure maletak... Aireportuak eta oso saia da. Eta saiatzen gara gure maletak gero eta txikiagoak eramaten ze, bestela ezinezkoa izaten da. Baina gustatzen zaigu dena frogatzeko. Rusian adibidez, vodka. Mexikon, tequila. Argentina, Fernet. Por ejemplo. Zuri dena gustatzen zaizue, sagardoa bakarrik ez. Bai, baina... Baina egia da baitane, lagunak ekartzen ditugunean, bai Argentinatik edo bai Mexikotik edo beste edo nondik, ekartzen ditugula sagardotegira. Ze hemengo ohiturak dira eta gainera guk ere disfrutatzen ditugunak eta politia dira, ez dakit gustatzen zaigu jendeak honi buruz jakitea. Kantuan bukatuko dezu eguna? Behar bada ulertezina izango da esaten dugu. Baina bakarrik. Kamara hurran eta? Etxean, bakarrik, dutxan... Ez dakit, baina bai. Zirtasunez. Baina behar bada nik ez, beraiek bukatuko dute kantuan, gaurkoan. Eta leire zuek zaintzen, Noski, amatxo. 21 urte badara matzazue, horrela irekiera handia egiten, garrantzitsua da hori Astigarragako sagardoa bultatzeko behar dezue, halakorik? Bai, eta ni uste, olako ekitaldi bat azkenean Astigarraga eta Euskal Herriko sagardoentzako dela ona, ez? Ondala, esan dezu bezala, 20 urte hasi ginean egiten, orduan hasi ginean olako pertsonetekin, eta ez genuen pentsa olako arrakasta eukiko zunik, ez? Ondu dira Eusko Jaurlaritzako agintari berriak eta gelditu dira pixka txundituta, ez? Hemen zer da. Azkenean guk ere aprobetxatzen dugu, eta olako ekitaldi bat denontzako, nik uste Euskaldunen edaria dela eta denontzako dela ona, eta horrekin konten. Aizu aurten, la Oreja de Van Gogh talde Donostiarra aukeratu duzu, txotxgaraia zabaltzeko, zergatik eurak? Urtero ibiltzekea, zen nola, kultura, kirola, eta
hor aurten pentsatzen, bueno, hemen beste buelta bat eman behar jo, beste jende mota bati, bueno, azkenean ere adina ere garrantzitsua da, eta esatu, musika sartuko du, hasi ginean taldeak, eta behan gana jo genuen, egia esan da, beak, bueno, harrituta gaude, oso kontentu, goizeko 10etan jamentzian elkarrizketak etien, oso kontentu daude, eta bueno, hola, eta posik. Seguro hasitzea da bueltak datorren urteko taldea, persona, pentsatzen. Beti aztega, baina pentsatzen aztega, baina badakizu, ez? Azkenean abenduan, justu korrika eta presak ebiltzeka, beti berdin. Aztega, demorak hasi behar da, bai, han aztega esate deu, eta gero abendu arte ez dugu lotzen. Beti berdin gertatu zaigu, eta uste eta aurten berdina gertatuko zaigula. Deitu zintuztenean, txos garaia zabaltzeko? Jo, kriston ilusio egin zigun. Ez genuen bat ere espero, ez genuen pentsatze, ez dakit, gu hautatuko gintuztenik, ez? Guretzat izan zen oso politia. Gainera, nolabait sentitu genuen, etxekoek eta ematen ziguten nolabaiteko saria zela, ez? Orduan, oso, ez dakit, politia, guretzat. Hore bat, eski baiet. Petritegi sagardotegiko sukalderaino sartu gara, Ainara, zuentzako egun handia, baina lan asko izango dezue, ziur. Bai, gaur lan asko, goizian goiz hasi gea, dena prestatzen, eta bueno, ja prest gaude. Ja jendea iseritzen dago, eta dena prest. Bazkaltzeko gaur zen bat? 250, 300, hortxe biltzen da. Iseitzean jakingo dugu, porque ziur ez da jakiten. Behar du Astigarragako sagardoak olako irekiera ofizial bat, handi bat? Bai, nik usten dut ona dela, sagardoarentzat, eta bueno, aurkezpena egitea, nola etorri dan usta, 2012ko usta, eta olako importantzia ematea sagardoari, ez da. Usta nolako etorri da, berzurire galdetu behar, ez dut, aurtengo sagardoa nolakoa da? Usta ondo izan du da, beldurra euki dugu, zatik egualdiak ez du asko lagundu, baina azkenean lehortea egon duzan udaran, eta sagarra oso txikia zegon, azukre askokin, baina gero hor, iraia urrian aldean euriakin ja tamaina hartuzun, eta ondo sagardoa gorputza handikoa da aurten, txinpartakin, irauten duna basoan, mikaz punto bat, eta etorri berko da probatzera.